Kaixo, ni Joseba naiz, eta niretzat importantzia asko dute gauzak erakutsi dizkizuet. Hau nire anaia eta nire argazki bat da, eta importantea da niretzat nire anaia jaio berria delako argazki honetan. Argazki hau pizka txikia da, eske ez nire besterik, eta nire beste klaseko argazki bat da. Oso importantzia asko du niretzat, nire beste klasea da eta 9 urte egon naiz beraiekin. Pelutxe hau oso importantzia asko du niretzat, nire birramonak oparitu zidan. Txupete hau importantzia asko du niretzat, nire lehenengo txupetea izan zen. Txirula moduko hau edo importantzia asko du niretzat, Zara izeneko neska batek infantilen oparitu zidan Argentinara ziurren klaseari, Argentinara joan zenean. Lepoko hau oso importantea da niretzat, Frantziara joan nintzen lehenengo aldian erosi nuen. Eta atezainezko eskolaro hauek oso importanteak dira niretzat, futbola asko gustatzen zait eta